Bueno, beteta dago alde batetik, erdi beteta, ba, nik uste dut, azken 30 urteotan, izugarrizko aurrerapenak, huts guztiekin kontuan hartuta ere, aurrerapena hezkuntzan, eta oro har arlo eremu formaletan. Erdi hutsik dago aldiz, bestean. Ze pasatzen ari da etxetik euskaldun diren hoiekin. Ari aldira lehen bezain bat erabiltzen euskera, ari aldira lehen bezain ongi familian ikasten, pentsatu behar dugu lehen familia askotan euskera hutsa transmititzen zen, eta lehen kontaktua nire belaunaldian, Gipuzkoako herri txikietan, nire adineko jendearen artean, zen eskolara joatzen zirenean, lehen kontakto serioa gaztelaniarekin. Hori ez dut uste gaur egun kasua denik. Zer gehiago galdu egin da? Ba, arriskua dago lehen indartsu zeuden komunitateak zapustuko edo behintzat ahultzeko bestelako neurrien bidez Eusko Jaurlaritzak bere lurralde planifikazioan erabaki zuelako baimentzea etxeak eraikitzea euskal, oso euskaldun diren zenbait herrietan, herritan, eta etxe hoietara, bizitzera joan dira, ez bakarrik euskaldunak, baizik eta gainera erdaldunak, ba horren azken emaitza, segurasko izan da euskararen bizirik zegoen komunitatean kanpoko elementu gaztelaniadun gehiago sartzea eta komunitatea, euskal komunitatea ahultzea. Beste kasua marginalagoa da, baina dira azgarria, lehen tradizio luze bat egon da, ez dakit, ehundaka urteotan, ez dakit, animaliei izenak hartzeko. Hori dena, orain, txipez kontrolatzen direnez, euskal tradizio xume hori desagertu egin da. Orain dira, 7.000 edo 70.000 garren ez dakit zer, zenbakiak bakarrik dituzte animali horiek. Moduan, hor, segurazki nahi gabe, tradizio zahar, agian marginala, nekazari ingurukoa, bueno, ganadero ingurukoa, baina galdu egin da, gauetik goizera, ba, sistema berri bat sarri delako. Hoiek dira bi adibide, eta zentzu hortan, badaude, keskatuta batzutan, keskatuta egoteko, aber ia hainbeste euskaldun berri, eta hainbeste gauza formal, baina galtzen ari algara tradiziozko komunitate hoiek, eta hoiek orain arte euskaraz egin dituzten gauzak.